Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo egunon eta ongi etorriak beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan gurean beste bi solaskide edo lehiakide izango ditugu, baina ez dira haien artean lehian arituko, alderantziz baizik. Talde bat osatu beharko dute, gero lehiaketa nagusian parte hartu eta saria irabazi ahal izateko. Ezagutu nahi dituzue? Nik ere bai, goazen! Ane naiz, 21 urte ditut, Berriozarkoa. Eta, orain nupeen aurrezkuntza ikasten ari naiz, eta aurten azkeneko maila falta zait. Eider naiz, 20 urte ditut, Antsoaingoa naiz, baina momentu hortan Alde Zaharrean bizi naiz. Eta orain ari naiz goi maila bate egiten, kirolekoa, eta aldi berean banago lanean. Bai eskolaz kanpoko ekintzetan, eta bai partikularrak eta haurrak zaintzen. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi, zu? Ondo hementxe. Bai, ni Eider dut izena, Antsoaingoa naiz, baina momentu honetan Alde Zaharrean bizi naiz, eta 21 urte ditut. Zu, nola ditzen zara? Ni Ane naiz, 21 urte ditut baita ere, eta Berriozarren jaio eta Berriozarren bizi naiz. Eta orain aurrezkuntza ikasten ari naiz, eta 3. mailan nago. Aurten 4. maila egingo dut. Ni hasi nintzen pasaren urtean egiten goi maila bat, kirolekoa, hemen uarten, eta bai, aurten amaitzen dut, praktika ditut aurten, eta hori, egiten dira 2 kurtso, eta bai, gero ikasi nahi dut fisio. Eta bai, aurtean zehar ere lan egiten dut, zu? Lan egiten zu? Bai, izate ditut lan txikitxoak, agian klase partikularrak ematea, edo euskal dantza irakaslea, eta holako lanak. Ni bezala, bai. Horretan, eta gero hori, ere lan egiten dut Indaian, bai, eskolaz kanpoko ekintzetan. Euskal dantzak badakizkizu egiten. Hortzaharren dantza egiten dut, zu? Bai, ni hemen Berriozarko taldean Txorizurin. Bai, txikiten hasi nintzen, Ulargi taldean, eta gero ja orain Txorizurin. Hori, Antsoainen utzi zen, eta helduen taldea dago, baina bai txikiena ez dela ateratzen, orduan hori, momentuan aldatu nintzen Antsoainetik Errotxapeara, Hortzaharrera bai. Oso, ondo. Txikitatik D-ereduan ikasi izan dut, hemen Berriozarren, Mendialdea eskolan, eta nire ikasketa guztiak euskaraz egin izan ditut, baina egia da nire egunerokoan euskara oso gutxi erabiltzen duela eta kristonpen ematen dit, baina ez dut inoiz pausu hori ematen. Zuka eta euskara batu hitz egiten dut, eta egia esan gustatuko litzaidakela euskalkire egitea, ze oso politak dira eta nik uste berez hitz egiteko errazagoak direla. Bai, nik esango nuke baietz. Orokorrean jendeak ez du egiten, badago denetarik, baina orokorrean nik uste baietz. Eta egia da bagian denda batzuetan edo ez dakitela euskaraz, baina bizitza horrela orokorrean esan da. Euskara betidanik egin izan dut, nire gurasoen familia euskalduna da, eta gurasoak ere badute kuadrilla bat, euskalduna dena. Orduan txikitatik bai euskara aritu naizela, eta gero bai egia da, adibidez gurasoekin, bai amak ikasi zuela, baina aitak ez, orduan etxean gehiago erdera egin dugula, eta orduan eskolan esango nuke hasi nintzela euskaraz aritzen. Ika eta euskalkiren batez. Nik uste alde batetik baietz eta bestetik ezetz. Egia da hori bi eskola daudela, bai gaztelekoa eta bai euskarazkoa. Eta herri-herrian badagoela euskarakoa, eta ustet hori, geroz eta guraso gehiago daudela euskaldunak, gazteagoak direla eta ustet aldatu ezakete, ez? Bai eskolan, bai kanpoan, eta egia da hori adibidez komertzioetan bai euskara aritu altzarela euskaraz, bai arraindegi batzuetan, fruta denetan eta bai.
Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Elkarra aurkeztu duzu jadanik, ezta? Bai. Gauzaren bat ere komunean atera zaizue. Bai. Bale, lehenengo atalari ekingo diogu eta horretarako bakoitzaren herri edo auzoari buruzko informazio gehiago ateratzeko, hemengo gai hauek buruz bera ezarriko dizkizuet mahai gainean eta batak besteari galdetuko dizkiozue, bai? Pixka bat, elkarren auzoaren berri, elkarren auzoko giroaren berri izan dezagun. Bai, uste zaituztet. Nolakoa da euskararen erabilera lagun artean, zure herrian? Antsoainen egia da kuadrilla asko daudela eta bai erdera eta bai euskara entzuten dela, baina egia da gazteon artean hasi dela pixka bat euskara gehiago sustatzen eta egia da gero ere, adibidez eskoletan asko nabaritzen dela hori. Txikiek duten kuadrilla beti euskaraz ari direla. Baina bai, egia da hori. Gutxinaka joaten ari dela aldatzen. Jo, ze polita. Egia da Berriozarren, baditu 10.000 biztan inguru, bat gehiago ezagitzea azkitzen bat, eta askok, mendialdean ikasten dugu de ereduan, baina egia da, nahiz da igual ikusten den jendeak o familia gazteek jotzen dutela haien seme-alabekin euskaraz hitz egitera eta lagun artean asko ez dena entzuten. Eta egia da pena handia dela. Adibidez nire kuadrillan gehiengoak euskaraz dakigu eta euskarara ez dugu jotzen. Eta pena bat da, baina ez daigu ateratzen. Bai, askotan ere jendea jartzen du bezala, en plan dela lotxa kontu edo, ez? Bai. Baina nik uste ere ohitura dela. Azkenean txikitatik ez baldin badugu egin hori aldatzea jendeari asko kostatzen zaio. Hori. Bai, betianik gaztelera hitz egin duzun pertsona batekin baten euskaraz hastea, kostatzen da. Eta beti jotzen dugunez errazenera, herritarren arteko harremanak, giroa eta laguna. Nolakoak dira adibidez Berriozarren dagoen herritarren arteko harremana edo? Ez dakit oso galdera zabala da, hori, Berriozar ez da herri txikia eta jende asko dago, baina orokorrean nik esango nuke nahiko ona dela. Ez dakit ondora entzuten egia. Adibidez, jaietan eta, igual horre ere ikusten da errazago. Gauzak daudenean, ez? Elkartzen adibidez, ez dakit, ikuskizun batean, bertan, ez? Igual arlo ezberdinetako jendea elkartzen da, eta hori igual ikus daiteke ere. Bai. Bai, nik esango nuke orokorrean harremana ona dela, ez dagoela horrela tirabirarik edo, baina egia da ez dela, nabit esategatik talde desberdinak daudela edo giro desberdinak. Bai. Eta Antsoainen? Antzeko, bai hori ikusten da ere hori esaten dizuena, adibidez Antsoainen gauzak egiten denean bai kulturalki edo ezakitz mobilizazioaren bat edo bai ikusten dela igual, ez? Ni batzutan geratzen ez harrituta ez dut, espero igual batzutan hori, ez, modu hortako jendea egotea, baina egia da ezakit, herrian bai dagoela hori, Berriozarren bezala esan duzuna, baina nik uste orokorrean giroa eta ez dela txarra. Eta gauzak da denean, elkar bizitzen badakiguna. Bai, nik hori ere uste dut. Nik uste. Bai. Ea bazen den urrengoa. Eta Antsoainen adibidez badago aukerarik norberaren zaletasuna garatzeko. Adibidez, zuk esan duzula euskal dantzak egiten zenituela, ez? Baduz aukera edo... Bai, Antsoainen gertatzen dena bada futbol taldea du pisu pilo bat. Orduan, bai txiki askok, ez? Beti jotzen dutela hortara. Baina egia da, urte hauetan aldatu da pixka bat hori, eta nire adibidez triatloia egin dudala, bai jendeak apuntatu dituela gero seme-alabak edo. Baina nik uste ere, zaletasun horiek ere txikitatik ez, familiengan dutela indar asko. Eta adibidez nik eskolaz kanpoko ekintzak ematen ditudala, nabaritzen da pilo bat. Gurasoek nahi dutela hori, baina horrak ez. Orduan nik uste hori ere, joan behar garela ez dakit nola ere, baina aldatzen. Baina nik uste zaletasun puntu hori ere, geroz eta ekintzak gehiago dira, adibidez orain dago sukaldaritza eta gauza berriak. Orduan nik uste horrek ere aldatzen duela pixka bat. Azkenean lehenago zeuden lau aukera. Bai. Eskibaloi, futbol eta euskal dantzo eta gutxi. Ja.
Berriozarren nahi bez, nik uste eskaintza badela oso zabala, baina egia da ere nik nabaritzen dut, denok jotzen dugula berdinera. Ze azken finean hasten zara hasten eta Berriozarren denok egin ditugu euskal dantzak, denok egin dute sokatira, edo kirolak, eta hori, edo futbola. Baina egia da eskaintza oso zabala dela, eta egia da zuk esaten duzuna. Asko ikusten dela gurasoen eragina, adibidez hori nik txikitatik euskal dantzak egin izan ditut, eta beti izan ditut taldean, kideak ikusten zela zeudela dantzetan, baina benetan bere gurasoek nahi zutelako dantzak ikastea. Eta orain hori, nago begirale bezala, eta baiteri ikusten da, daudela hor batzuk ez dutenak dantzatu nahi, baina gurasoek nahi dutenez, hor daudela. Eta hori pena bat da egia esan. Nik uste gai, eta aldatu behar dela. Nola ez dakit baina? Ja, eta gero baiteri egia da, nik uste gaur egun gaudela oso ohituak horrek eskolar pilo bat izatera, eta badute arratsalde guztia hola. Beterik, bai. Eta, ez dakit, hori ez da bateri hona izan behar. Adibidez, nolakoa da hemengo bizimodua? Orokorrean? Egiten den, bai, ea nola egunerokotasunean ez, ea mugimendua dagoen, ez, zakit, orokorrean. Nik uste kurtsoan zehar eta udan asko aldatzen dela. Eta hori, nik esango nuke kurtsoan zehar, nik uste Berriozarrek bizia duela, bizia duen herri bat, ze hori azken finean aurra asko daude, eta hori baitere, ekintza aldetik, kultura aldetik nik uste ekimen nahiko egiten direla. Eta orokorrean ateratzen zara kaletik eta beti badago jendea. Gero baitere egia da, zonaldearen arabera, beti badaude plaza batzuk beti jendez gainezka, eta beste batzutan agian ez dagoela inor. Baina orokorrean, hori daude baitere komertzio txikiak, eta nik uste ondo funtzionatzen dutela. Eta hori azken finean, Berriozarrek baditu zerbitzu asko, badago horreskola, badago eskola, institutua, musika eskola, eta orduan azken finean egin daiteke bizitza Berriozarren. Bai, hemen bertan. Eta nik uste orokorrean jendeak denetarik dago, noski, baina jotzen duela hemen bere egunerokoa egitera. Bai, Antsoinen antzeko. Eskolan bai dagoela giro oso ona, eskolatik ateratzen direnen eta beti patioan jolasten dute eta gainera gure patioan badago aterpe moduko bat, orduan jendea hor egoten da eta. Egia da gero futbola egiten dutela hor, orduan ordu batetik aurrera ez dagoela, baina bai, giroa, eskolatik kanpo, bai errazko eskolan baina bestean, ikusten dela beti giro honetan. Eta gero hori, komertzioena aipatu duzuna, Antsoinen bai ikusi dela, eta ere Antsoingo jendeak ez, lan egiten duenez, bai ikusi dela azken urte hauetan aldaketa hori. Komertzioetara joatea, handietara baino, eta horrek ere nik uste kriston indar hartu duela. Baina Antsoinen badago elkarte antzeko bat, dela komertzioen zera. Berriozarren ere dago. Eta nik uste horrek hartu dela indar asko. Gainera Antsoinen egiten da urtean behin, urtean behin hori festa antzeko bat, eta gero lentzeroko jaietan eta hoetan beti laguntzen gaituzte. Zerbait ematen, produktoren bat edo. Orduan nik uste hori, ezakit, herritarron bizimodu edo elkarbizitza hori oso ona dela. Eta elikatu garela bat abestetik. Azkenean osatzen dugu zerbait guztiak. Hori, dutela herriarekiko lotura edo. Bai, nik hori ere Berriozarren ere nabari dut. Eta udaran adibidez ikusten dira kuadrilla pilo bat. Bai, Afaltzen plazan edo igerilekuan. Azkenean hori, gune batean baldin bagaude egia da iristen dizutela aukera. Ibidez igerilekuetan ze mundu guztia ez da igerilekukoa eta jendeak adibidez igual ezin du ordaindu. Orduan, egia da gauetan ikusten dela hori. Bai. Giro ona eta kuadrilla pilo bat eta. Bai. Ni hori, hasi naizela komentatzen kurtsoan zehar, baina ibez udan eta Berriozarren badaude taberna nahiko, baina hori, beti orain ikusten dira beti terrazak, beti eta hori ikusten dela jendeak bizi egiten duela herrian. Eta hori polita da. Adibidez hemen gazte mugimendua badago?
Bai, egia esan, ni banago pixkat galdu bat, orduan ez dut gehiagitzu egin naiz. Baina, duela, ez dakitzen bat urte, 5-6 edo, eraiki zen gaztetxe berri bat, eta gaztetxe eraikitzean, martxan jarri zen, eta, bazegoen indar handiz, eta ni hasiera hortan hasi nintzen, baina gero egia da, banituen ez mila kontu eta alde batero utzi nuela, eta egia esan nahiko deskonektatu ibili naiz, eta badakit egon badagoela, eta hori izan dituela agian, orain igual azken aldean egon izan da geldoago, edo egin izan dituzte ekintza gutxiago, baina egia da uda honetan hasi direla berriz ere ekintzak antolatzen, eta batez ere igual belaunaldi berriekin, nolabait. Lantzen, ez? Bai, gaztetxoagoekin. Guk erraminta hori ere badugu Arrobirekin, dela Gaztelekuan txoinen, orduan hori aldatu zutela eredua eta bai egiten dituztela gauzak, orduan ikuste horrek ere zakit elkarbizitzan asko laguntzen duen plan txikien gana hurbiltzea gauza berriak ere erakusteko edo, eta bai antxoinen ere badago gazte mugimendua, baina hori. Ni ere aspaldi utzi nuen, lanagatik eta ikasketengatik eta kanpoan egon nintzelako ere ikasten, orduan hori. Badakit badagoela eta hori, Bai. Baina, ni hori, utzi nuen, aspaldi. Bai, ni bezala. Ezakit, Josune Arakistain. Agian, mendia esango nuke, batez ere, ni oso pertsona txuria naiz eta ordan ondartzaro gaten nahi denean, kriston krema eman behar dut eta maitzen dut kroketa bat bezala. Así que mendia lasaiagoa. Ikasi izan nuen txikitan zeharkako txirula, eta horreimanago triki ikasten. Eta musika, euskal musika, pixka denetarik, eskarrigi. Egia esan ez dut ez bat, ez bestea egiten, askotan ez dudalako denborarik, baina agian hobe kirola egitea. Egia esan porrotx, Jose Mari. Hor biak, esango nuke. Mendia asko gustatzen zait eta txikitati joan ez gurasoekin, ze gurasoen kuadriakoak beti mendira joaten ziren eta badugu kuadrilla. Eta orduan bai gaztak daudela eta gurasoen adinekoak, orduan betianik disfrutatu dut hori mendiaren ezakit inguruan eta bai ondartzan ere bai, ze badugu furgoneta, orduan betianik hori biak tartekatu ditut, orduan ez dut ez bat ez du estea eutkoratuko bai. Lehenago jotzen nuen pianoa eta musika mota asko gustatzen zait adibidez Berri Txarrak taldea eta arlo hortako musika egia zen. Kirola egitea, bai. Gustora egin zarete solasean? Bai. Galdera libreak sorpresa zarapatu zeitu azkenean. Aurtengo gai bereziari lotuko gara orain, COVID-aren asuntuarekin hasiko gara. Pixka bat birus honek eragin handia izan dugu denongan eta agian ondorioren bat ere utzi du. Baina pixka bat solastuko zarete orain, zertan nabaritu duzuen birus honen etorrera, ze hausnarketa egiten duzuen egoera honen inguruan eta pixka bat nola ikusten duzuen edo nola iragartzen duzuen ere etorkizuna gai honekiko. Zuen esku. Ez dakit zer esan, baina egia da, ez dakit, etorri zitzaigula horrela bat batean, edo egia da, nigo goratzen dut, otsailan horrela, gondela klasean, eta komentatzen zen, itxinan koronavirusa, no seke, eta, klaseko bat, zegoen oso orduri, eta nik beti esaten nahi txika, hori dago txinan, eta listo, ez, eta bat batean iritsi zela, eta ez dakit horriek ikustara zidan kriston ignorantzia, ez? Badagoan, hemen ez da deus gertatuko, eta bat batean iristen zaizu, eta datu zen dena batetik bestera. Nik horreri eman dizkiot buelta pilo, ze bai, guk berdin joan ginen 40 minutura eta albisteekin eta esaten genuen, ze hartu genuen hor bidai bat, joateko duten oporretan. Eta esaten nuen, eske barre egiten dugu, baina hemen gutxira, baina hori ikusten dugu urrunetik eta ez denez gure kasua ez diogu erreparatzen. Orduan, bai, eta iritsi zenean hori nik justo elkarrizketa bat lanerako izan nuen ostegun hortan, eta bertan bera guztia, bai. Orduan nik uste hori, azkenean ere, baina gai askorekin ere, ikusten duguna
en plan urrun dagona ez dugu Ez dagoela sentiarazten edo horren ez dugu. Eta azkenean honekin ere nik hori hausnartu duena ere da, ez batzutan ere, nahiz eta urrun egon, ez, izan behar garela ere ez dakit nola esan baino zentzun puntu batean. Bai. Azkenean haiek zeuden egoera latzortan, gero guk pasadugula, baina eta guk hemen adibidez ojuergan edo Bai, baina hori klasea bada normal, ignorantzia hori. Bai, Esatu zela nire ez hartatuko. hori, askotan gainera bai. Bai, eta hori esatu zuna beste gauza askorekin, baita ere. Hori, askotan. Eta egia da baita ere, nik uste, ez dakit irakatsi digun edo baita ere ikustarazi digula, dugula bizitza oso planeatua eta oso beteta, edo nire kasuan behintzat, eta batean iristen zaizu, eta dena hankaz gora, eta hori, gian saiatzen garela dena kontrolatzen eta Ezin dugu bai. ezin dugula. Nik itzak nahi indiakasle batekin. Zer berak esan zian, eta aurretik, koronavirusa aurretik esan zian, eta jarri zian arbela. Nire ordu libreak eta ziren oso gutxi eta esan zian, zure notuekin hau ikusi beharko duzu ere, en plan, ordu gutxi hauekin, zuk egiten zuela esportzu handia. Eta hori, gertatu zenean guzti hau, ikusi nuela eta berarekin hitz egin nuen, niretzat denbora nuela. Eta ez bakarrik ikasteko lan egiteko. Orduan, konturatu nintzela ez, batzutan ez duela, ezakit, ez nire buruari ere erreparatzen. Eta orduan, ere batzutan noa oso azkar nire bizitzan ez, eta bakarrik egiten, ez jendearentzat ere, ze azkenean lan egiten dut, gustoko dudalako, eta hori, baino, egia da hori, azkenean ez dudala niretzat denbora. Eta konturatu naiz, eta hori, egin nuenean kuarentena etxean, eta pisukidei esaten nien. Eske iritsia momentu bat, ditudanak denbora eta ordu pilo bat, eta probestu ditzazket. Nik nahi duan bezala, honik kirola egiteko, edo zakit irakurtzeko lasai, ze normalean iristen izetxera, eta hori. Eta zaudela erraien da. Zuantzeko, ez? Bai, hori, badugula, nire izateko era, zentzorretan ikusten antzekoak garela, hori izatea gauza pilo. Baina egia da, nik aibez hori faltan somatu izan nuen, ze esate duzu kuarentenan, nolatan ez duzu denbora librerik izanen, dela egun oso atxean, niri gertatitzean guztiz kontrakoa, ze unibertsitatetik eman ziguten kriston kaina, eta hori bazen egun guztia ikasten eta ikasten eta ikasten. Orduan, kuarentena bitartean, ez dakit, esan daiteken ez nuela horren beste sufritu, baina gero horrek izan du bere eragina. Ze izan da hori 2 hilabete, ikasketei guztiz dedikatua, eta gero, klaro, amaitzen duzu, eta ezakit. Nigan eragin nahiko izan. Nik adibidez, kiroleko zera egiten ari nahizenez, niregan izan du indar pilo bat eta amorru bezala, Azkenean, bidaltzen zizkiguten challenge bezala eta olakoak. Bai. Nire etxean adibidez oso txikia dena, teknikako gauza futbolean edo. Pase bat ezin nuen egin, oztopo egiten nuena edo olkiarekin edo maiarekin, eta orduan horrek ere amorruera egin dit. Eta konturatu nahiz azkenean, ez, onarte izan dugun, oneraino, izan dugun egoera, beti izan dugu guztia, nahi izan dugun guztia neurri batean, baina, eta gero hori, honekin ez, azkenean etxean egon bazarela neurriak bete, eta etxe batean, azkenean, inoiz, ni normalen ez nezela asko etxean egoten. Orduan nahi dut pilo bat, eta bai hori nik ere pentsatut askotan, kuarentenan. Zenbat ez, ongi gaudenean orokorra, ongi, bakotxartean baino. Gaudenean, asko beti pentsatzen dugu, nahi dugu materiala den gauza ez, ez dut hau eta honek badu, eta ez dakiz zer. Eta kuarentenak nik uste ere horreri pixka eta aldaketa egitea eragin duela. Pertsonak ere gehiago mirestea materiala baino. Bai, baloratzea, momentu horretara arte, baloratu izan ez gainetuen gauzak. Ze hori esaten zuen ojala orain launekin egotea. Eta gero aitere, adibidez, niri baliagarri izan zait, baloratzeko hezkuntza presentzialaren balioa. Ze zuk esate duzun bezala, nik esaten eske, egin dezakegu online, baina ez da berdina. Klasean egin behar dugu modu praktikoan, eta hau ezin da egin Zoom baten bidez. Eta zalantzak eta argitzeko ere, bai. Hori, nik uste, baliagarra izan dela ikusteko benetan irakasleek duten paper garrantzitsua. Askotan zugula balatzen. Ez. Baina egia da ere honek egin dezakeela,
egin dezake jendea hortaz kontzientizatea edo bide errazenetik joatea eta garrantzi gehiago ematea online ikasketei eta irakasleek garrantzia galtzea eta nik uste hori izango litzatekeela kriston hankasartzea. Baina gerta daiteke. Ere bai. Baina nik ere uste dut egoera, ia behin fase hauek pasa genituenean eta jendeari astu zaio kakotxen artean, baina bai, astu zaiola pasa duguna. Bai, baina nik ere uste dut, badela hori, berriz ere ignorantzia kontua, baina nik sentitzen nuen, nengoela etxean, ezin nintzen etxetik atera eta ikusten zenituen berriak, eta ezakitzen bat kontagiatu, ezakitzen bat hildako, baina ez zenuen hortik gehiago ikusten, eta ikusten zenituen zifrak, baina, klaro, nik uste medikoek eta erizainek eta hola bizi izan dutela gertutik bai badakitela zer dela, baina guk benetan ez dugula aukerarik izan ezakin nola esan hori sufritzeko eta orduan asko zerrazagoa dela ez ahaztea, baina ezakin nola azaldu. Bai, baina hori da hasieran esan duguna bezala. Zuri tokatzen zaizun arte, zenik baditut ezagunak ez, gertuko jendea izaiola edo. Bai. Eta bai ikusi dudala ezakin nola esan ez da nire gora izan egia. Baina ere ikusi dut hori ez, minori egoeragatik, eta gero hori ikusten dituzu igual ez, kasu batzuk, hori ignorantziagatik eta esaten duzula, ez dakit. Eta nik adibidez familian baditut mediko eta erizainak eta ikusi izan dut, baina bueno, egia da hori, gertuko norbait ere ez den izan nire kasua kostata dela, baina ez dakit. Niri behintzat, hausnarketa horiek esan ditudanak egiteko bali izan dut pilo bat. Bai. Eta ez dakit, horreri nik saiatuko nahiz buelta ematen, ari ez nire bizitzan. Bai, egitea dudanaz, egia da, nik behar ditudala, gauza pilo, antolatzeko eta ongi moldatzeko, eta baina egia da hori, nik uste ere behar dudala denbora niretzat. Bai, nik uste hori denok behar dugula eta gaur egun jotzen dugula, hori lehen esan dugun bezala txikiek badituztela gero eta estraskolar gehiago, hori txiki-txikitatik bizi garela esprin batean. Eta hori rutina batean, bero kientzen dizutela eta ez dakizula eta hori, bazadela ere bat galdua. Zeguk adibidez, klasean genituen bakarrik ordu erdiak. Ez dut genituen ez da, zinen iristen ez da ordu batera. Ordu erdiarekin eta egia da ikusten nuela, ez nire burua galduta, baina informazio gutxi bezala. Nahiz eta diapositibak edo gero txosten gehiago izan, ikusten nuen ez dakit falta bezala. Eta egia da hori, niretzat latza izan dela. Eta hori, praktikoa izan denez eta denez nire kurtsoa gogorra. Ezkenean zirkuito bat etxean, era nola moltatzen. Baina ez dakit, ea urten. Zen lanalekin eta zuk ere. Zentzu horretan, nago nahiko larritua zeri, aurten 4. maila egingo dut, eta da iaia kurtso guztia praktikak. Eta orduan, nik uste karrera osoan zehar gehien ikasteko momentua edo badela 4. maila, ze praktiketan ikuste badela gehien ikasten den momentua. Eta, gertatzen bazait aurreko urtekoi bezala galtzen ditu dela, ez dut uste oso formatu baterako nahizten nik karreratik. Orduan pixkat izutu horregatik, baina, ea zer gertatzen den, ez, praktiken inguruan oraindik ez. Eta gero lanaren inguruan berdin ez, nire bezala. Bai. Berririk gabe, nik berdin. Eta zakit. Zaila ikusten dute, ere eskolaz kanpoko ekintzen neurriak. Baina egia da ere, eguna betan esaten nire da, agian, vuelta al kole ez dago, eta ez dakit zer gertatuko den, baina benetan itzultzen ez da gara, ez dakit nola esan, baina ezin da, ezin zaio kriston garrantzia eman ekonomiari, tabernak irekita, hotelak irekita, dena irekita, eta gero hezkuntza, ze gogoratzen dut, hemen maiatzaren 11an utzi ziguten lehenengo aldiz elkartzen, lagunekin eta irekitzen ziren tabernak. Eta justo, Frantzian, badela herrialde auzokidea, egun horretan irekitzen ziren eskolak eta tabernak ez ziren ireki ezakin noiz arte. Orduan horrek asko esaten du baita ere. Bai. Eta badakit arriskutsua dela eskolak irekitzea eta dena, baina
hezkuntza ere oso garrantzitsua Bai, da. bai, eta gehien bat, nik adibidez, partikularrak ematen dituela, asko nabaritzen da, galdu dutena. Bai. Eta ez bakarrik eduki aldetik, Ez. Euskara aldetik Bai. pilo bat. Eta familia asko baitere badate horrekin larrituak, Bai. igual, seme-alabak jaten dira eredura, baina gurasoek ez dakite euskaraz. Eta nahi dute euskaraz jakitea, eta klaro, nabaritzen dute, pues, ez dutela aurrek euskaraz hitz egiteko aukerarik, eta nik ezagutzen ditut familiak bilatzen ari direnak, hori jendea, baina Uda seme-alabekin, honetan dut hortan. bai, ni Horregatik, uda honetan baita ere. Ezakit, eta hori, zaila ikusten dut. Zazkenen eren ikuste online egin denaren zati geratzen dela eta nahiago dutela haiek. Zazkenean bitartean egiten ari dira beste gauza bat, Ja. gehiengoak, orduan. Bai, Nik uste ere, hori gero baldatzea ere, zaila ikusten dute. Eta nik hori familian ditut lehen oso txikiak eta lehen ikusten dut pilo bat. Gero ere, adibidez, orain ari naiz aur bat, ikusten dut pilo bat, etxean uzten diotela orain egitea, guztia. ja. Eta gero hori muztea, berriz hastea rutina Bai. batekin Bai, zazkenan, bai, bai. daramate hori martxotik, ez? Bai, bai. Guztiak daramagu martxotik. Bai, bai. Eta ez dakarrik hori, baitere sozializatzeko eta azken finean eraginak oso ezberdinak izaten ari dira adinaren arabera. Ze igual, helduagoak, eduki aldetik baina txikienak, hori, rutinak. Eta gurasoen handik ez dutela banandu nahi. Baita ere, bai. Eta jostailuekin eta ere gertatzen da pilo bat. Bai, Ez dutela elkar banatu nahi da. hori, Gozokiak eta bai. dena batik bai, ezakit. Eta hori, eta egia esan, ezakit, badoa luzerako kontu hau, eta niretzat izaten ari da nahiko gogorra, ze hori azken finean eskatzen digutena, ikusten dut, nabait betetzeko zaila. Ze hori, azken finean bagara izaki sozialak ez, eta gustu mozten digutena bada pixkat, baina bueno, ez dakit. Ez dakigu zer gertatuko den, hasi que hobe pazientziarekin hartzea. Eta lasaitasunez ere, beldurrez ere. Bai, bai, ez dut bidaiatzeko ohitura handirik, baina bidaiatzen dudanean gustora egiten dut, eta azkeneko bidaia izan zen Sevilla eta Granadara, banituela kuadriako batzuk bertan ikasten, eta aprobetxatu genuen joateko. Azken bidaia izan zen Costa Braban, eta egia esan asko gustatzen zaidala bidatzea. Bueno, hitz egin duzuen aikoako bidaren inguruan. Bai. Eta orain azken saiora, azken atalera iritsi gara, eta azkeneko gaiak jorratuko ditugu. 3 gai hauetatik, gai pixkat sakonagoak ditugu aurrekoak baino, hautatuko dituzue 2, eta horien inguruan gaina solastu zaituzten. Bale. Klima aldaketa. Sare sozialak eta harreman pertsonalak. Eta arrazakeria. Ezakit zintzuk nahi dituzun. Berdin zaitera baki bat. Adibidez zarratza. Bai, sare sozialak. Hori Eta klima aldaketa. Bai. Venga, ba. Hasiko gara igual sare sozialen inguruan eta. Bale. Adibidez, lehengo gaiarekin hitz egiten COVID-aren inguruan ari ginela, onlineko zerarekin eta egia da nik uste nerabe zaroan ez, igo dela pilo bat tabletak, mugikorrak eta erabiltzearen ezakit, egonekotasuna eta hori sare sozialak egia da indar pilo bat dutela gaur egun gure bizitzan. Bai. Eta nik ikusten dut, hori, gero eta lehenago hasten direla nerabeak, eta eski orain, ez dira nerabeak sikiera sare sozialekin, eta nik uste sare sozialek abantaila asko izan ditzaketela, baina jakin behar direla behar bezala erabiltzen. Eta nik uste 11-12 urteko aur nerabe batek, oraindik ez dituela, ez dakit nola esan, ez dituela balore batzuk garatuak, bera oraindik pertsonalki garatzen dagoela, eta sare sozialen munduan sartzeak pertsona horrengan kriston eragin negatibak izan ditzakela. Eta
ez nago sare sozialen kontra, baina arriskutsuak ikusten dut batez ere zentzu hortan. Ze nik uste jakin behar direla ondo kudeatzen, eta nik uste horren txikiak izan da oraindik ez dakitela behar bezala. Bai, eta nahizetan handiagoak izan, eta nik uste Baita. sare sozialekin asko erabiltzen dela, profil ez dakit famatuak, ez? Eta azkenean ere honekin nik uste ere fisikoki asko erabiltzen direla hori pertsona fisikoak, hori gaudela osasuntsu edo hori erabiltzen direla filtro pilo bat, ez? Bai. Edo argaltzeko, edo indartxo jartzeko, edo eta nik uste ere horrek eragin handia duela orokorra sozietatean. Azken finean, kanones de belleza edo hartzen ari dira indar handiagoa sare sozialekin. Eta bada hori nik uste, azkenean erakusteari mundu guztiari zertan ari naizen, ez dakit, nik uste askotan kuadrian hitz egin izan dugu eta kuadriako batek beti esaten du askok bilatzen dutela nolabait autoestima indartzea edo sare sozialetan, eta hori asko nabari dela pertsona horien autoestimu falta. Bai, eta gero ere nik uste dependentzia asko dakarrela. Adibidez mugikorrean ikuste daiteke zenbat orduz zauden aplikazio bakoitzean eta nik lagunekin, nik baditute, baina ez ditu, egia esan WhatsAppa bai, baina besteak ez ditu dela asko erabiltzen. Eta ikusten dira, ordu pilo bat, adibidez Instagramen sarturik, azkenean sartzen zarela dependentzia horrengatik. Sartzen zara, igual sartuta atera. Eta nik askotan hori elkarrekin gaudenean nik uste hori ere galtzen dela. Askotan geratzen gara zerbait hartzera edo zerbaitetara jolastera edo ibaira joateko, eta bai, ikusten da. Ja, ni ere kriston pena ematen dit. Oginatu, menti jeitsi eta mugikorra lehenengoa. Bai. Eta azkenean hori dependentzia horrek nik uste gutxi ezten dituela, gero, elkarteko harremanak. Bai, adibidez, nik hori WhatsAppa dut, baina gainontzekoak ez ditut, eta askotan esan dira zergatik ez duzu egiten Instagram, eta badakit galduko dituela ordu pilo hortan, benetan ez didala deus honik emango, eta hori ezakit, ez nago horren kontra ez da ere, baina egia da hori dependentzia handia sortzen duela, eta zuk esaten duzuna, baina bazaude kuadrilan, eta ikusten duzu ondoko mugikorrarekin, Instagram ikusten, eta esaten duzu, txiko, etxean aspertuta nahi baduzu ikusi, baina hemen lagun artean, badaude gauza hobeak egiteko argazkiak uste. Eta egoeranekin ikusi da pilo bat, nire adibidez, lehenengo egunetan, geratzen nintzen lagun batekin, ez dakit, ez nuen nahi bakarrik nirekin egotea, baina bai ikusten nuela, ez? Ni mugikor hau zen nuen, lagunekin nahi nuen egon. Guarentenan nahiko egon gara mugikorrarekin, pantailekin, ordenagailuekin, eta bai, somatu nuela falta hori, azkenean. Eta mugikorrak eragiten ari duena eta gehiago egoera honekin. Bai. Azkenean, asko erabiltzen ditugu, baina hori esan dutzuna, ere ez dira oso ongi erabiltzen. Ez. Eta nik uste, agian hori beste gai bat da, baina aurregun komentatzen da sexismoaren kontua eta hobera doala, ez? Berdintasunaren bidean gaudela, baina nik ikusten dut sare sozialek kriston eragin txarra izan dutela hortan, eta de hecho, agian duela, ez dakit, baina duela urte batzuk geundela orain baino be. Ze hori, sare sozialetan aurki daitezkeen gauzak, nik uste, gai horretan askora egiten ari dela, baina zentzu txarrean. Negatiboan bai. Eta pena bat da. Bai, egia esan bai. Baina harremanen kontuekin hori, askotan, eta nire gertatu zen zaite, txikiekin egotea, informatika ematen, eta elkarri idazten hitz egin baino. Eta ikusten da, eta niri kriston pena ematen dut. Azkenean, ez dakit galtzen ari gara, zera. Eta gero askotan ere nik uste sare sozialak erabiltzen direla, ez dakit nola esan, baina errainta bat bezala, aurpegian ez duzuna erakusteko. Bai. Eta esateko ere bai, askotan ez, esaten duzu igual sare sozial batetik, eta gero aurpegian, aurpegira ez. Eta azkenean ikuste hori ez dakit,
hartzen ari garela eskutik oso ez dakit nola esan, baina Bai, oso erraz. oso erraz, eta azkenean gero kostatzen zaigula pilo bat, adibidez lagunekin zaki ze gai inguruan hitz egitea, baina kostatzen zaigula gero. Ja. Aurrez, edo ja, arazo larrien bat duzunean, ez? Bai. Esatea, ez dakit, kostatzen zaigula. Edo gehiago. inkluso baitere alde erantziz. Beti erakustea sare sozialetan oso ondo zaudela eta Bai. benetan agian Ezke gotea bai. gauza bat erakusten ari zara, baina berez ez zaude bat ere horrela. Bai. Hori da, bai. Eta gainera daude gaiak horren inguruan, esan zen, jendea gaizki pasatzen dola, Bai. baina, klar, zuk ikusten duzunaren inguruan. Hori bat bideoria badago primeran, Bai. baina ez. Bai. Eta gero baitere, bueno, hori agian ez dator honekin, baina ba hori gero eta txikiago, osea, ikuste ikateak gero eta eskuragarriago daudela, gero eta txikiagoak izan da, eta askotan ikusten da, ba, gurasoak, badaude seme-alabez nazkatuak momentu horretan edo, eta hori hartu mugikorra, eta badaude edo ikusten, ez dakit, marrazki bizidunak edo zerbait. Eta azken finean, eski horrek kriston eragina du. Eta gero agian badaude gurasoak larrituak, asko ikusten dolako telebista edo badagolako asko mugikorrarekin, baina eski horren eskura jartzen badiozu, eta hori azken finean bada bilakaera bat, txiki-txikitatik dependentzia hori hartzen baldin badu. Bai, eta hori, beroz eta aurrera batuagoak dira gaia teknologiak, hori, gauza gehiago, tableta, ezakize. Bai. Bai. Eta gero, niko ere honekin, ezakit, nire beti gustatu izan zait mai jolasekin aritzea eta gurasoekin edo bai lagunekin edo. Eta bai ikusten dudala falta hori familietan adibidez. Bai. Ez joten esaten, ez dut esaten, egunero jolastu behar denik. Baina bai, egia da, adibidez hori, jolasen, ez dakit nola esan, baina... Bai, hori, interakzio falta hori. Eta hori, esan duzuna, azkenean usten duzu tablet bat, telebista, mugikorra, eta ez dakit. Horrek ere nik uste, ez zaitu urruntzen familiatik ere bai, baina egia da ez. Bai. Osea, egia da adibidez, hori kuarentena garaian, nolabait sare sozialek hurbildu gaituztela, ez, lagundu egute kontaktu hori izaten bai familiarekin, bai lagunekin, baina egunerokoan nik uste hobe pixka talde batera uztea eta benetan izatea benetako kontaktua. Baina kriston indarra hartzen ari dira eta ez dut uste galduko dutenek. Osea, gero eta gehiago hartuko dutela. Eta beste gaia, klima aldaketarena, baita ere bada gai sakona. Osea, klima aldaketa ematen ari dela hori badago argi. Osea, lehen gu txikia ginenean bizitzen genituen urtean neguan, ez dakit, baina 3 edo 4 elurte totxo bat, bai, eta orain egiten badu elurra behin, zik egon zaitezke. Eta udan baitere horren temperatura altuak, Iruñean 40 gradu, eta orain badituzu... Baina udarako zera horrekin ere, uste dut jendeak nahiago duela beroarena, ez, uda eguzki ezakize. Eta orduan, ez duela kontuan hartzen. Ja, arazotzat hartzen. Bai, eta ikuste dut arazoa bezala. Azkenean jendea ez da kontziente. Esaten dugu, median 40, baina hemen ere, bai. Baina ez da normalena. Eta gainera ez gaude ohituta. Eta adibidez, zu jaisten zara orain, ez dakit. Adibidez, Almeriara edo Kaizera. Eta kriston beroa, baina eski egun hauetan egin du berdin hemen. Ja, eta hori ez da bat ere normala. Eta gero baitere, ez dakit, baina nabaritzen da, lehen bazen igual gehiago laburtaroak desberdintzen zirela gehiago. Baina eski orain badira iaia gehiago, 2 urtaro, 4 baino. Bai, uda eta... Bai, eta negua. Bai. Zakit, egia da, zakit, adibidez, amak esan zian, nik ez nuen hainbeste nabari aldezarran bezinen zelako, eta hori, etxean azkenan eraikinak altuak dira, eta badut parean beste etxe bat orduan. Baina bai esan zidala, kotxeen zerarekin, asko, kutsadura horrekin ere eragiten duela gero klima, eta ikusten zela, en plan, kotxeen kontaminazio gutxiago, eta hobe, eta lasaiago guztia, eta... Bai.
baina hori. Hombre, nik uste horrek egin diola munduari kriston favorea, baina, bueno, Baina izan dira 2 hilabete hori, eta egun gutxi, buelta bai. orduan. Baina bai, eta baita ere adibidez kutsadura akustikoa, nabaritzen zen pilo bat. Nik irekitzen nuen lehioa eta Bai. eta pasatzen da errepidea, bueno, variantea nahiko gertu, baina kriston lasaitasuna. Eta hori, eta orain irekitzen duzu eta bada, nigun. Baina hori, azken finean, koronavirusarenak balio izan du baita ere honetaz kontzientizateko, baina hori, izan zela 2 hilabete horietan, ze ondo, zein ondo etortzen ari zaion hau munduari, baina buelta, orduan. Eta egia da, bizi garela oso mundu globalizatu batean, dena dela plastikoa, sortzen dugu zapor pilo bat, eta egia da aldatzeko oso kontzientzia egon behar dela, baina baita ere oso zaila dela, ze eskura jartzen digutena, zauden nolabait esan horretara destinatua. Posible dela, baina oso kontziente izan behar zarela erabaki hori hartzeko. Eta hori horretan, gu gara ere ez, horren zakit, eragina dugu hortan, Eta nik uste, zakit nola esan, baina askotan ere adibidez birziklapenan kontuekin eta jendeak esaten dizu. Zertarako egingo dut, joaten baldin manez gero ez, kontenedorera eta badago beste. Baina gutxinaka nik uste aldaketa gero nahoriagoak izan direla. Azkenean hasten baldin bazara horrek ez duelako egin, horrek ez dakize. Ez dugu Eta orduan hor, ikusten duela hori, kontzientzia falta. Pausu batzuetan, ikusten duela hori batzuetan dela ez, horrek ez du egin, baina berdin zait. Azkenean ez, gara ere horren esku, aldatzeko. Eta hori asko ikusten da, ez ni txikitatik birziklatu izan dut, eta niretzat bada munduko gauzarik normalena, eta ez birziklatzea badago momenetan, baina badago nire adineko jendea ez duena birziklatzen, eta ez dena bat ere kontziente, eta gainera esaten dizu, eta zertarako birziklatuko dut. Edo uraren kontsumoarekin, baita ere, nik uste dut txorrota bat irekita, eta badago jendea, eta dutxan, eta bai. Hori etzen da pilo, baina esaten duzuna, azkenean, geroz eta jende gehiago kontzientzatu behar da, ez? Bada oso zaila. Eta aldatzea, baina hori, zaila. Eta azkenean, guk egiten dugu, baina hori, behar dela aldatzen, hoberan bateko bestela. Eta hori, baina, ematen dituzten datuak, dira benetan suntsigarriak, nire esan zidaten duela gutxi, zen 2021 ez bagenuen aldatzen, ez egitzen bat urtetan ja mundua bertan bera geratuko zela. Eta hori, baina ez gara, lehen komentatzen genuena, badela, ez dator nirekin, urreneko zerbait da, baina bai, larritzekoa da erabat. Eta nik uste, ez dakit, inguruan ez dakialako, baina COVID-aren kontua ere klima aldaketarekin erlazionatu egon daiteke. Nik ere uste dut hori. Eta marekin hitz egin nuen hori. Hortan esan zidanean kotxeena, zeian txoinen bizidea hori parentetik gertu. Eta esan zidan. Eta gero, bat zegoen oso eserrezen, azkenean ez, zuten jo esateatzea, zen bat ordu bat zen, lehenago. Eta kotxe pilo. Eta baduzu, badituzu en plan, herrian dendak, eta mugitzeko berez. Nik esango nuke Berriozar herri handia dela, baina aldi berean bada oso herri familiarra. Nolabait esan, ni behintzat oso akogitua edo babestua sentitzen ez, eta zer duen faltan, ez dakit, begia da, hori, badaudela herrian, ez dakit nola esan, giro desberdinak, baina hori baiteren ikuste oso aberasgarria dela, ez dela zergatik bakarri giro bakarra egon behar. Izan, ez dakit, oso handia dela, baina betidanik hor hasi naiz, eta nik uste, ez dakit, dagoen giroa asko gustatzen dela, eta faltan, ez dakit, adibidez igual bai, gauza gehiago guztiak batera egoteko eta herri handiago bat sortzeko bai. Primeran,
Zer moduz? Ondo. Ongi? Azkeneko txampan gaude eta azkeneko jolasei emango diegu kaina pixka bat. Orduan, euskalki nafarreran dauden bi hitz esango dizkizuet, ez dakit euskalkirik ezagutzen duzuen edo... Bueno, txortxe bai. Bueno, lehenengo hitza aztitu dugu. Bai? Aztitu, bai? Eta 3 aukera emango dizkizuet, ez dakit horrela badakizuen zer den. Batean esateko moduan. Ez? 3 aukera dituzue. Lehenengoa da asmatu, bigarrena mozorrotu, eta 3. sorginkeriak egin. Zer esango zenukete esan nahi duela hitzonek? Pues horrela bote prontoan sorginkeriak egin, baina nik uste zela. Lehenengoa ez, eta bigarren eta 3. artean. A ber, erretiratu zintzuk. Bai, asmatu, mozorrotu edo sorginkeriak egin. Mozorrotu edo sorginkeriak. Zarentzun dago horiekin. Ez dakit. Sorginkeriak? Ez dut uste izango denik. Zer izan liteke? Ni be eta zertean baina zitorroar. Ez dakit. Ez zein esango dugu. Sorginkeria edo mozorrotu. Zer esku? Ez dakit. Sorginkeriak? Esan? Ez ez da izango, baina, bueno. Pues mozorrotu? Ez dakit nahiz, no? Erabaki. Ba, 3. Venga, sorginkeria. Sorginkeriak. Ba ez, mozorrotu zen. Katxiz. Mozorrotu da, behitza. Eta ze euskalkitan? Ze euskalkitan, aztitu hitza, orain daukagu, eugiko euskaran da. Bai? Eugiko euskaran, edo esaten zen, edo esaten da, ez dakit oraindik esango den. Eta gure hurrengo hitza, dugu koile hitza. Koile leitzan erabiltzen dute. Bai? Eta berriz ere 3 aukera emanen dizkizuet. Bigarren aukera, Eta azkena. Goiara, izotza, ala frailea. Goilara, A, izotza, B, eta frailea. Pentsatu esaldiren bat, buruan ega... Egiarik ez. Orain esan ez badira, Ja. maitzen hasieran, Ez que... Goiara edo izotza. Izotza. Ez dakit. Esan zuk. Ados jarri behar zarete, badakizue talde ona osatu behar duzue. Ni nago fraile eta koiara artean. Baina eske goiara gian da... Eske hitzagatik, Ja. baina ez dakit. Koile. Pasaidatzu koile bat. Koiara, ez egin. Koiara ez. Igual izotza, Bota koile gehiago. Eskitza horrela. Ez duzue inoiz entzun. Ez dugu inoiz entzun ez. Honi bintzat ez. Lehitzan ez zarete asko ibili. Asko. Egun pasa eta jaietan baina bizakit. Asko zontan. Izotz. Venga, izotze da. Batita 3. Izotz. Izotza? Hori da, asmatu zuen. Bigarren asmatu zuen, primeran. Oso ongi, bitik bat, eta gainera gustora ibili zarete ez da? Bai. Eskerrik asko benetan etortzeagatik, plazer bat izan da. Eta nahi duzuen arte, hemen egongo gara. Bale, eskerrik asko zuei. Bai, agur. Mila esker, agur. Gaurko saioari amaiera emango diogu, eta esaerak dioen bezala, ez sobera hitz egin, ez badanai huts egin. Gaurkoan ere gustora aritu dira gure bi lehiakideak, talde ederra osatu dute, eta ikus dezagun hurrengo astean ere, seguraski gehiago eta hobeki pasako dugula. Ongi izan!